hau da, Aliantza Klima eta beste erakunde batzuk antolatutako ekitaldi bat, hau da bigarren urtea, duela urte bat egin genuen Iruñako alde zaharreko kaletatik, eta aurten 75 garren txantreako urte hurrenagatik egiten dugu hemen, Arga ibai ondoan, eta eginen dugu paseatxo bat txantreako kaletatik, eta paseo honetan kontatuko diogu jendeari zein dira klima aldaketak baldintzatutako gauza interesgarrienak jakiteko, kontuan hartuta eszenatoki klimatikoak zer diren eta zer esaten diguten etorkizunari begira. Helburua da jakinaraztea nola klima aldaketak dakar hainbeste eragin, hainbeste ondorioak. Baten bat da, adibidez, bero uhartea, nola hiriak berotzen dira gehiago udan eta osasunerako oso kaltegarria dela. Baita ere, beste efektuak ditu, adibidez, elikagaien partean, nola elikadurari da baita ere kolokan jartzen hainbeste beroarekin, nahi dugu baita ere kaleetan ikusten den efektua, adibidez, non dauden zuhaitzak gozotzen da klima eta temperatura eta pavimentoak dauden tokietan baita ere temperatura oso altuak eta paseatzeko egoteko oso desatsegina dela, eta bestaldetik baita ere berdetzen baditugu gure hiriak, lortuko ditugu hainbeste efektu baikorrak, besteak beste baita ere bioaniztasuna gure hirietan sartzea. Orokorrean badakigu arazo oso handia daukagula gainean, baina gero beste gauza da aldatzea eta mugitzea, eta bezalako paseoekin, txalkoekin nahi dugu jakinaraztea, mugiaraztea, eta jendearekin kalean dauden arazoak eta irtenbideak martxan edo behintzat gainean jartzea.